tiritatxo naiz, zuen laguna. Kaixo lagunok, hilabete honetako aholkuak lo ederra egiteko aholkuak dira. Lehenengo aholkua, egin ezazu gutxienez 9-10 orduko loaldia. Umorea, konzentrazioa eta memoria hobea izaten lagunduko dizu. Bigarren aholkua, lo ona egiteko rutinak sortu itzazu, musika lasaigarria entzun edo irakurri pixka bat. Hirugarren aholkua, lo onak hurrengo egunerako egin beharretarako energia berreskuratzen lagunduko dizu. Eta laugarren aholkua, oheratu baino gutxienez 1 eta erdi lehenago afaltzea komeni da. Beno ba maitiak, oie txiki izan dira hilabete honetako aholkuak gogoratu, siestak ere balio duela. Aio! Tori, tiritatxoa. Pa eta pa!